Kaixo, gu gara bosgarren mailako ikasleak eta Oianeko liburua irakurriko dugu. Ni Tximinoa, Mogli eta Txoga naiz. Ni naiz Sirikan tigrea, Baluartza eta Bagira pantera. Eta ni Arratsaire naiz. Oianeko liburua. Gau hartan, Indiako oianean, aita 8 eta ama 8 erabat harrituta zeuden ikusitakoarekin. Kobazuloaren sarreran, gizakume bat zegoen, biluzik eta goze. Errukituta, kobazuloan sartu eta 8 kumeekin batera jarri zuten. Baina haurraren zauriak miaskatzen ari zirela, Sirikan oianeko tigre beldurgarria hor egin zuen. Usemena ez dit engainatzen. Hor barruan gizakume bat daukazue, eman niri. Ez, Sirikan, erantzun zion ama 8. Gurekin geldituko da. Eta gizakumea 8 taldeko kidea izan zen, Mogli izena jarri zioten. Eta gau batean, kontseiluaren arkaitzean, gainerako animalien aurrean aurkeztu zuten. Mogli ez da gu bezalakoa, esan zuen akela. Kontseiluko burua zen 8 gris handia. Gure legea esaten du taldean bi parte hartzaile behar duela babes. Ni babestuko dut, esan zuen 8en irakasle aritzen zen Baluartzak. eta nik ere bai, erantzun zuen Bagirak, pantera beltzak. Taldekoa ez bazen ere opari bat egin baitzuten botoa eman ahal izateko. Beraz, Mogli 8en taldeko kide bihurtu zen. Urteek aurrera egin zuten. Mogli oso pozik bizi zen. 8 aitaren begiradapean, Bagirak eta Baluk oianean bizitzen irakatsi zioten. Eizan, zuhaitzetan gora igotzen, urmaretan igeria egiten, animalien hezkuntzan mintzatzen, oianeko hotza bereizten, eta abar. Eta batez ere, Sirikanen gandik ihes egiten irakutsi zioten. Baina tigrea zen Mogliren arresko bakarra. Bandarlok Tximinoek ez legerik ez bururik ez zutenek, bizileku hotzetara eraman zuten. Gu gara oianeko azkarrenak, zioten oihuka Tximinoek. Eta zu izango zara gure buruzagia. Mutikoa askatzeko Baluk eta Bagirak hari eskatu zioten laguntza. Tximinoak izutzen zituen zuge pitoia baitzen. Arratsalde batean, Sirikan belaren artean eskutaturik gelditu zen. Kaingungako zarkan ondotik Mogli noiz igaroko zain. zureak egin du. Hor egin zuen tigreak. Baina umearen gainera jauzi egitera zioala, tximista batek zuhaiz lehor bat jo, eta zua hartu zuen. Mogli bazikien tigreak beldur handia zioala zuari, eta zutan zen adar bat hartu zuen. Sirikanek ihes egin zuen, eta ihesaldi eroan zakaretik behera erori zen. Mogli, Esan zion pantera handik utxira. 10 urte bete dituzu, eta iritsi zaizu gizakien gana itzultzeko garaia. Sirikan hil egin da, baina oianean beti egongo zara arriskuan. Ni etxo bat naiz, kezu zen Mogli. Eta hau da nire etxea. Baluk eta Bagirak ahalegin handia egin zuten Mogli bere herrira itzul zedin. Eta hurbildu zirenean Mogli esan zien. Oso gauza berezia sentitzen dut, Baluk. Begiak zutan banitu bezala. Ez zait inoiz gertatu. Gaixorik nago? Ez Mogli, malkoak dira. Esan zion Bagirak. Guk ez dugu horrelakorik inoiz sentituko. Eta begietatik behera zuari erortzen utzi eta bere herrira abiatu zen. Gurasoak berehala ohartu ziren oianen galdutako semea zela. Mogli gizakien hizkuntza eta ohiturak ikasi zituen, eta baita ere lege berri bat ere. Oianeko legearen oso bestirakoa. Baina askotan joaten zen kontseiluaren arkaitzera, 8ekin, Balu eta Bagirarekin ilargipean elkartzeko, bere betiko lagunak baitziren.